berez intentzio izan zen saltsa bat egitea, ez? Halako kantuak normalean izan behar dira kantu mugikorrak eta publiko oso batera heltzen diren kantuak, eta horretarako ikastolako guraso batengan apoio hau egin nintzen, bera txikilora da eta salsan aditua. Orduan oinarria Madrilen grabatu genuen, eta gero oinarri salsero hori hona ekarri genuen, eta hemengo musikariekin nahaztu izan dugu, ez? Euskal fusio hori ere eduki dezan. Eta horretaz aparte, bertan ere badaude perkusio aldetik jenbeak, zitarrak, multikulturaltasun hori ere, gaur egun ikastolan daukagun multikulturaltasun hori ere adierazteko intentzioarekin, ez? Bertan badaude Madrilgo musikari batzuk, Iago Salorio, Rodrigo Ulises, Marcos Ortega, bera kitarrekin ere. Eta gero hemendik Albokan Ibon Koteron, Joseba Tapia, Batzum Sistemeko Iñaki Otxandorena, eta biok gainera bion artean egindako letra abesten du. Eta gero bestetik Amaia Santamaria ere daukagu hasierako kopla horiek abesten. Aurtengo lema taupadak berpiztu da, eta salsa honen bitartez saiatu gara ea taupada horiek berpiztu egiten ditugun eta gerri buelta horiek mugitu edo mugiarazi egiten ditugun.